oreina, kastainak, aranpazak, masusta, andere matza, zagarra, Proventzako espeziak, maizena, tipula gorria, azenarioa, apioa, porrua, ardo beltza, koinaka, aragizalda. Gaurko platero egiteko badugu sorpresa, eta sorpresa oantxin bertan aurkeztuko dugu. Zure laguntzailea, ezta? Bai, David, revuelta izango da. Sartu da dira. Aste oson lagundu digula, eta bueno, gaur ere, Kaixo, rezeta gurekin ongi etorri. nola kontrolatzen duen, Eskerrik asko. Hori da, alkarrekin. Bueno, hasiko geha kasi iken, Vale. Oreina jarriko deu zutan, zu fuerten, olioa botako deu, Hori martxan. eta igual, kasi David gatza eta piperra botatzen dio aragiri, ni bitarten jungo naiz berdurak Julianan mosten. Eta pilik nahi bado guri lagundu, igual zagarra zuritu. Bueno, nik kontu kontari jarduko dut. Bueno, gu gingo deu gero orduan. Jakin dut alkarrekin urte batzuk zabiltzazela lanean, Bai. bat baino gehiago. 18 urte daramago elkarrekin 18 lanen, urte. eta bueno, Hori da. azkenen gauza onak eta txarrak dena elkarrekin ia pasatzen ditugu, eta Hori da. Eta begirada batekin ondo ulertzen normalen zaztela. oso ondo konpontzen geha, badakigu zen nahi don bestek, normalen. Gauza bat esan, orein hau da hola mazeratuta, eta... Ardotan eta espezietan mazterauta dago, Bai, eta gu normalen iken deuna, bueno, batzuk igual ardoa eta Bai. espin pixka eta gauza batzuk, espeziak, porrua, berdura jartzen do, bai, eta ardotan sartu eta gero aragia bertan area sartu. Bai. Gu dauke, beste erabatea iken deu. Normal iken deu berdina, baina ardoa aragia sartu baino lehen irakin iken deu. bira, ondo. Eta orduan, zapore berdurana espeziana gehiago hartzen do, koinakana eta hori, eta gero usten dugu osten. Eta osten Ondo. danen ja, Ondo piezak aldastu, eta gauzak hori mazeratu behar ditugunak sartzen ditugu. Bira, beste bat, Oin da bizek pixkate gorrituko do. bai. Eta beste detalle bat ikasi dugu. Bueno, azken gure ohitura da, beste batzuk Bai. izango dituzte beste erabatea iken dutela, eta beste hitz batzukin edo berezitasuna apio botatzen diogula da, rezeta honi. Beste toke politia ematen dio, eta bueno, pixkate buelta eta buelta ematen deunen, ja berdura botako dio, Hori da. ja lehengo estilo ningen una astelenen eta horiek usakume eta Bai, kolore pixkat eman, eta gero aragia kanpo atea, eta zera hortan, beak aragiak eman dion, gusto horrekin, Vale. pixka denbora gehiagoan utzi barazkiak, ezta? Hoxe. Hori da, ondo. Eta zue bideok alkarrekin 18 urte. 18 urte, bai. Ia emeretzi, Bai. Eta bueno, badakizu egunero, azkenen, badakigu bata bestea ze nahi don, ze behar don, Bai. eta bueno, eta hori biltzen geha, eta, bueno, betikoa, lan taldeen biltzen geha, bueno, azkenen han ere jende gehiago geha, 6 geha, eta bueno, Bai. Eta gaurko honetan zue bideok etorri zazte. bai, Ondo. eskaunion fiskal laguntzeko, badakizu gauzak antolatu hau atzea aurrea, eta bueno, baten behar dezu, badazpada. Gero gaina urduri jartzen geha, eta badakizu ze gertatzen dan. Zu zinakatzen asmo urduri jarriko zinala, baina geho ez da izan ala, Gero ondo, azkenen... Txien bezala, zukalde honek, txorieneko zukaldeak hori du oso txikia da, eta hementxe moldatu beharra izaten dugu, eta berala egiten gera bat. Gaina jende jatorrakin igual pixkate egoten bagea, hobeto igual lasaiago indikan. Eskerrik asko. Bueno, bitarten igual guarnitzio ingo deu. Olioa botako deu, eta sagarra salteatu. Bai, gu ere hemen lantaldea gara, ez da honi bakarrik, hemen hartzen dauzkagu kamarak eta danen artean osatzen dugu lantaldea. Bai, horiek ere asko laguntzen Hori da, dute, hori ikusten da. jende jatorra eta... Eta zu jaitzetxean baita ere, bai zukaldean, eta gero zalako jendeakin ere bat egin behar duzu. Azken dena bat geha bestela. Hori da, hemen berdin, hemen ondo. gu eta kamarak. Eta zu zukaldean, eta gero kamarerakin konexioa. Bai, azkenen behaiek aurpegi amamar dute, baina bueno, gu han atzetik zehoz iken dugu ere. Sagarra pixkat iken deunen, salteatu pixkat egin dikan. Oin bitarten, espezia botako dugu pixkat zaporea ja hartzeko... Hor, nazketa bat, hau ereinotza edo erramua ezaten bezala. Erramu erdia botako dugu. Hau hierbas de Provenza deitzen diogu, Bai. romeroa, tomilloa, Danak naztuta pixkat. Bai. Bai. Hori azken igual inda saltzen dute, baina guri gustatzea gu pixkat Segun botatzea naztia. gu nahi deuna. Porque igual beste Ondo. batzuk igual perifoioa edo albaka pixka botatzen dut, eta igual guri ez zaigu hainbeste gustatzen. Zuko beto Eta gu- banamanan erosi, eta gero zuk Bai. zure potua zeure Hoi gozatu. Hoxe. Bueno, onja, gaztainak saltatuko ditugu, Bai. sagarrakin, ja sagarran ia puntu neongo da, eta gero azkeneko pausua, aran pasa botako ditugu.
Ba, igual, motxu bizkat. Motxu bizkat. Eta ikusten deun ja pizka gorritzen nahi dana, ba, beti bezala egiten deuna koñaka eta ardo beltza botako diogu. Bale, ondo. Oso ondo. Hemen ja gaztainak pizkat. Orainan, ze zati ekarri duzu? Zein? Orainaren, Azpiguzuna ekarri dut, bai, azkarrago iteko. Bestelan normalen hankako parten bat edo kontra edo tapa erabiltzen dugu, baina... Nio kasu honetan azpizuna. Bai. Aran pasak ja mazerauta koñaken daukeula. Hau minutu baten salteatuta, pronto daukeu. Hori da. Eta nik uste ere ja nahiko gorritu diela horiek, eta igual ja koñaka eta ardoa botatzen badiozu. Koñaka pizkat, jepa, lasai. Eta guarnizioa ja itzaltzeko mon daukeula. Indar pizkat hartzeko. Bai. Eta ja ardo beltza eta saldakin bukauko dugu. Hola, ze. Ze egiten dituzu, bilen artean saltzak eta hola, o bat gehiago da pastenean? Normalen igual ni martxan jartzen ditu, eta gero beak laguntzen di bukatzen, bakizu lana dauke trituratzea, ez dakize kolatzea, antolatzea, ba, bueno. Denen artean, hori da. Igual aragi salda pizkat ere, igual botatzen badiogu. Bai, jazta. Itzaldu indeu, así que jazta. Eta dekoratzeko gero, sagarre purea ere inda daukeu lehendikan. Bai. Hau izango du, tapatuta utzi hola? Bai, pixka tapatu. Pixka tapatu. Igual buelta pixkat emango dio, eta aragi hori, pixkat indezakeu ere gehiagin gabe erreta bezala izan egozia, atea dezakegu eta gero saltza, beti bezala pixka deguzten dugu. Beste ordu eta erdi edo berdurak. Orduan tapatuko dugu, zuk ateatzen zunean aragi zatila. Bale. Hori da. Erki? Oso ondo. Ba, nik uste ja pronto ongo dala. Azkenen gutxi inda oso goxoa gelditzen dala. Ba, plater batea igual, atatzen badeu. Eta hori bezu tapa jarri. Hemen, jarri da. Jarri tapa. Eta ja utziko diu konfitatzen edo pixkate gehiago potxatzen, ba, beste ordu eta erdi edo... Nola guaz, saltzakin? Ja puntun dago. Ba, hemen berdindu duzu, iragazi eta guztia. Bai, nezu emaiazu eta, bueno... Zia jetxingo duzua. Bai. Andere matxa purea botako diogu. Lagunduko diogu. Normalen goxotasun punto bat emango dio. Bai. Hola, xe. Irekin dezala. Eta guarnizio bezala ja matxak eta andere pasak oson bota dezala. Batzuk. Eta gero hori horti dator baitare Austriakoen ikutu hori, ez da? Bai, hoxe. Andere matzakin eginda, saltza hori. Asko erabiltzen dute baitare postriak egiteko garaian, ez? Ni suposatzen dut bertako produktua izango dela eta pixkate hori erabiltzen dute... Bai saltzan eta bai postretan da danian. Bai, gatz puntu bat igual botako diogu. Eta ja, hasi gaitezki igual enplatatzen. Hainetan pentsatzen beharra da beak egureatik gauzbe izango duela. Zagardo egiten daula eran, geopostian erabili, beti zagarra, beti pure, igual baita, igual berdina esan dezakete. Ba, bueno, bakaz igual, hasiko gea? Bai. Osoikan, nola ingo zu aurrenaz? Ez, nik uste David zatika jarriko dola, ez? Hori, hauken duko izut? Gutxin da indeu, bueno, guri aragia gutxin da gustatzen zaigu, así que... Nire bai. Gero David dekoratzen. Akaso honetan ez dezu sartzen gero berriz saltzara? Ez. Gero aldamen batien jartzen dezu saltza, ez da? Aukera dau igual, gixatu bat bezala ikia eta egosita, baina oin aukera politia da, nola zona hori oso xamurra dalako jateko gordinik, ba... Beste zati bat izan genezke hola, sartuko zinuke barruan. Bai, azkenen egosita. Hori da, perfecto, bai. Oin gaztaina eta aran pasak zagarrakin, nik uste oso nazketa politia dela guarnizio bezala. Goxotasun puntu bat ere ematen dio. Hori da, polita bakarrik ez, politekin jai da, gero jateko ere. Hombre, karo, hemen bakizu, den izan behar da, ona eta politia. Hori da. Eta azkenen, bagaz, saltxakin bukauko. Eta askotan bat-ematek saltza gehiago nahi bani badu, ontzi batien laminean jarri eta listo. Bai, normalen gauzak erreta dienen ez dauke ohitura gehiegi, jugo bat igual eikia edo. Baina, bueno, honek ere merezido saltza pixka potentea botatzea.